Ekarri armak, etaren jardun armatuaren bukaeraren kronika liburua idatzi du Imanol Murua Uria kasetariak. 2007ko ekainean, etak zuetena hautsi zuenetik, 2011ko urrian jarduera armatuaren behinbetiko amaiera jakinarazi zuen arte, zer gertatu zen argitzen zaiatu da. Elkarrek eta Berriak argitaratu dute liburua. Bueno, Loyolako Biak liburua, libururako elkarrizketak, ikerketa eta idazketa bera 2009an egin ditun. Hori iten hain izan bitartian, ikusten nuen ja, zumatzen nuen. No. Ezkerra bertzalian, eztabaida prozesu batean ari zirela, ez? Liburu aurkeztu eta bueno, horrelako elkarrizketak egitea tokatu zitzaidanean, aurkezpenak egitea tokatu zitzaidanean, nik erdi brometan esaten nuen urrengo liburua idatziko nula bukaera zoriontsuagoa izango bazuen, ez? Hori esan nuen, behin baino gehiotan, erdi parrez edo dedikatoria ematen ere ustet idatzi nuela, ez? Baina, bueno, erdi brometan, ez, ikusten nun, horrek segida bat bazula, osea, justu liburu batean un momentuan segida hori izaten ari zela, eta aspaldin bilatutako bukaera hori iritsi zitekeela, ez. Eta orduan, bueno, buruan baneukan, aukera hori, bueno, aukera, claro, horrelako liburu bat egiteko, ba, aukera bilatu inber da, euki inber da, denbora asko behar da, eta bar, ez. Eukizkio hortarako parada, ba, baneukan buruan ja ordurako. Aber honen jarraipen egiteko aukerari badaukadan ez. Horren ondorioa da orain momenturi dana. Loyolako Egiak argitaratu zan oso garai jakin batean eta perspektibekin begiratuta da oso garai neurri batean egoki batean, ez? Ba, argitzen zitulako iragan hurbileko kontu batzuk eta hori akaso ba, bueno, lagungarri izango zitzaien batzuk, eztabaida batzuk bideratzeko, ez? Eta bai, herri-zerri egindako, ez ba, aurkezpen gehiegi ere ez nituen egin, ez? Baina lekun batzutatik eta deitu ninduten, eta ikusten zen, jakin mina handia zela, ez? Gertatu zen nahi buruz, eta gertatu behartzu nahi buruz ere, bai, hor bazen, pixkate, irakiten zerbait. Eta, bueno, ni aurkezpen askotan erantzun behar izaten nuen, jendeak etorkizunaz galdetzen zuelako asko, ez? Nik esaten, bueno, nik kazetari bat. Kazetari bat besterik ez naiz, da liburu hau idatzi dut, eta nik liburu hontan gertatu denari buruz zerbait argitzen lagundu dezake, baina etorkizunari buruz, ba, ez, osea, kristalezko bolarik ez neukala esan ez bukatzen nun batzutan, ez? Jendeak zegoen, gogoz, jakiteko, nondik noa jun zitezken, ba, ez dakit, gauzak hortik aurrera. Lan hau egiten hasi nintzen ean, ikerketa egiten hasi nintzen ean. Bueno, jendea galdetzen ez da zertan abil, eta ez honetan. Eta egunkarian lankide izan dako kasetari batek, Felix Iriartek, Gasteizko delegazio buru izan dakoak egunkari sorreran. Ahora esan zia, Antxonek idatzi zuna laroita mabeian. Hor daude klabe guztiak, esate zian berak ez. Gauzak asko eskematizatuz da simplifikatet ez. Esan az, bueno, ja Antxonek laroita mabeian, ematez zitula gerora gertatu denaren klabiak, ez? Antxonek Santo Domingotik idatzizun barnetxosten autokritiko, eokritiko horretan bukaeran esaten zuen, ez? Batalla militarra galtziak ezin gaitu eraman, batalla politikoa galtzera, ez? Horri adi egun behar dugu. Eta nik uste dut gero 2011an egindan aldaketarekin hori hori lortu dula neurri handi batean ezker abertzaleak, ez? Batalla militarra galtzea onartu, bueno, militarra, politiko-militarra, ez? Gutxien ez politikoa, batalla politikoan irabazteko aukerarekin, aurreatzeko aukerarekin jarraitzeko, ez? Nik jaso dudan informazioagatik esango nuke ezker abertzaleko sektore guztietan, sektore eta antolakunde edo erakunde edo talde guztietan zegoela aldaketarako gogoa, aldaketa esaten dudanean da borroka armatua guztia, borroka armatuaren garaia bukatzeko gogoa
ba, erakunde guztietan zeon, baita etan ere. Aldaketa horren bueno, kontra edo aldaketa hori errezelo, ze erreparoz ikusten zuten sektoreak ere alde guztietan zeuden. Ose, alde horretatik, ez dakit zeinen terminologia erabilita, bat ematen, ba, alde horretatik elkarrizketa transversala izan zen. Baina, eztabaida hori eman zedin eta eztabaida horrek dena auzitan jartze zen borrokarnatua barne eman beharreko pauso dan, ni uste dut momentu, bueno, bat baino gehiago izan zian klabia, baina momentu klabiak izan zian hoietan egon zala talka bat Batasunako eta etako zuzendaritzen artean. Eta talka horretan, Batasunako zuzendaritzak, bueno, Batasunako zuzendaritzak, bueno, Batasuna legez kanpo zeon, eta zuzendaritza gauza, ez da izen neurritaraino egituratua zen, baina, bintzat, Arnaldo Tegi eta biskat, berekin sintonian lanian nahi zienek momentu batean aurrein behar izan ziren etaren, bai zuzendaritzari eta bai etaren asanbaladak hartu zituen erabaki. Talkaren garai hortan, osea, hasieran gogoratzen daiz ni prentzaurreko bat Ezker Abertzaleko 16 aurpegi ezagunek adieraz 16 aurpegi hoiek izen hoiek nolabait Ezker Abertzale osoaren irudia eman haian eta hemen estrategia eraginkor baterako pausoak ematera gatoz da bat. Nik egia esan interpretatu nun nolabait talka gainditu zala eta ja eta anekdota bat. Ni oso noiz hemen gutxi eta mantzo, baina igandetan bizikletaz kirola egitekotan bizikletaz egiten dut. Eta igande hortan bizikletan, bueno, asteroko analizia idatzi nuen berrian, da, eta gero, bizikletan nijoala itziarrea gora, futafa, hemen, Iñigo Irin, bizikletan. Ni baina azkarro, trato. Ai, badia, Iñigo, da. Horren, azeleratu nun, bere martxa jarraitu alizateko, beak ere mantzotuzun. Beak mantzotuzun, nik bere martxa jarraitu alizateko, nik azeleratu nun, beak gehiegi ez mantzotzeko. Eta horren, hori zan igandia, eta prentzareko mantzuten, ba, ez da idazte azkena, aztegun batean. Bueno, Iñigo Irin uste tetzala prentzarekoan izan, baina nik banekin, bazekila ez, horren, esan bat jazin izan ziteke, no, ni baina askoz gehiago bazekila, seguru, hori banekin, eta horren hasi nintzen, bueno, eta entzea, azte honetako argazkileakin, ja, horrek esan nahi du, ez da baita, ja, nola bait, barekin Iñigo ze joeratan zegoen, eta ez da baita, ja, irabazi, ezea, aurrea eramaten edo nahi zeatela, ja, eta ja, eta esan zian, ez, bazen, hau asira ez dikiz, eta zira, guandikan gelitzen da, guandikan buf, guandikan auskalo zeateatzen den hemendik. Eta hor, ah, bueno, ozera, nik, beti, de natural, baikorra, eta esan, ostra, ja, argazki honekin, ja, haidi erakusten ez, urtzaren, ba, gazte erakundekoak, amnistiaren aldeko mugimendukoak, batasunakoak, batasunako veteranoak, batasunako berriak, EH-akoak, danak zeuden, labekoak, eta, joa, benen, jazta. Iñateratzeko martxua, ez? Ba ez, hor guenik talka aztena izan, ez? Oso esanguratsua dela, ez? Eta berezeia dela nola jokatu zuten eta jaso ditudan, Ezker Abertzale barrutik eta jaso ditudan iritzitan oinarrituta esango nuke baietz asmatu zutela eta hasieratik Otegi martutenetik 2008ko abuztuan atea zanean da hasi zanean estrategia eraginkorraren diskursua zabaltzen iradokiz ordura arteko etzala eraginkorra, esan gabe horrela, baina hasi izan balitz esaten borroka armatuaren garaia bukatu da eta honei bueltan berri jauta bar zeituan gelituko zen segurazki bidei gabe. Eta gerora ere, nunbait hori baloratzen jarraituz. Zera, zutik Euskal Herrian ebazpenean ere, ebazpen erabakigarria, horren markatzen du Ezker Abertzaleko gehiengoak etari esaten diola onaino iritsi geha. Horre ere ez da esaten borroka armatua bukatu behar da, esan dira ez. Bueno, tabu bat izan da beti
Ezkerra Abertzalea orduan hori auzitan jartzea, eta hori auzitan jartzeko beste zeak formulazioak bilatzea nunbait eraginkorra izan da.